Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Bere estualdietan sendotzeko zure herri fededunari Kapistranoko Joan Santua laguntzaile eman zenion jainkoa. Apalik eskatzen dizugu, ezar gaitzazula zure babesaren gerizpean, eta zaindu dezazula Eliza bake iraunkorrean. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkotarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen, eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itun kutxa eramatea, jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea, eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako Israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare, jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zure jauna. Zoazte mundu guztira eta hotsegin berri ona. Goretsazue jauna nazio guztiok, goraipa ezazue herri guztiok. Zoazte mundu guztira eta zabaldu berri ona. Sendua baita guretzataren maitasuna, beti-betikoa jaunaren leialtasuna. Zoazte mundu guztira eta zabaldu berri ona. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Jesu Kristoren evangelioa San Lukasen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien ikasleei, lurrean sua jartzera etorri naiz, eta nahiago nuke dagoeneko sutan balego. Heriotza uretan murgildu behar dut, eta hau larria hori bete arte. Munduari bakea ekartzera etorri naizela uste alduzue, bakea ez, banaketa baizik. Zeren hemendik aurrera, etxe bateko 5 senideak banaturik egongo baitira. 3 biren kontra, eta 2 3 kontra. Aita semearen aurka, eta semea aitaren aurka. Ama alabaren aurka, eta alaba amaren aurka. Amagi arreba, erreinaren aurka, eta erreina amagi arrebaren aurka. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak, San Giovanni Capistrano, San Juan Capistrano ospatzen du. 15. mendeko santu bat, hain zuzen ere Napolikoa zen, baina batez ere Europako ekialdean aritu zen misionari bezala. Eta garai hartako izurrite batean gaixotu eta hil egin zen. Bere bizi osoa, misioaren alde, jendearen alde, batez ere sufritzen ari zirenen alde eman zuen. Gaurkoan, eskatzen diogu bere laguntza, bere bitartekaritza, erakuste zaigula gutako bakoitzari ere, gure fede hori besteekin konpartitzen, eta besteak sufritzen ari direnean, gure indarrak eta gure animoak nolabait ere transmititzen, edo behintzat hortan saia gaitezela beti.
Zure santua gogoratuz jauna, gorespen opari hau eskaintzen dizugu. Sinisten dugu opari honek aterako gaituela oraingo eta geroko gaitzetatik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zu egin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokira eta zuzen. Egokira bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri. Non nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna. Aita guztiz, santu, jangoiko ahal guztidun beti ereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Poza ematen diozu zure elizari, Joanik Apistrano santuaren jaia ospatzean, indar berria haren bizitzaren jokabideaz, argia eta irakaspena haren hitzez, baita laguntza ere haren otoitzez. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure bizirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitza zura da santu, ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogia hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afamondoan kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat bekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte haudegu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure serbitzari onartu gaituzurako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odol hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Leon, gure ita santu eta gotzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Era berean izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere. Beriziki Joan eta Jesus. Harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren guk guztiok betiko bizia irits dezagun. Jainkoaren Ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin apostolu santu egin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, iturgabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emai guzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik. Emai guzu pakea gure egunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela. Zure dezurregetza, zure gospeten darra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri.
Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Una hemen, jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maila deituak. Jauna, ni ez naiz, inor zure etxean sartzeko, baino esan zazuiz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoioz. Jainko gure jauna Kristoren gorputz santuaz eta odol baliosuaz janaritu gaituzu, sakramentuz ospatu duguna betiko salbamen izan dezagula, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zu egin eta zure espirituaren bedinka zaitzatela jainko guziaduna gaitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak jangoikoari.